Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong! Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora, gora, hemen dator banana zerta. Baby Konen sehaska kanta. Iritsi da. Eta gogoratu, utzidazu niri hitz egiten. Ederki. Tira ba, Klump. Non dago? Zera, jauna. Bai? Kruxak zerbait esan behar dio. Kristalesko kokoaz, arrastorik ez. Baldakizu zer daukadan hemen. Ez horixe. Ondo dakizunez, nire oloitzapenen liburu idazten ari naiz, etorkizunean munduko gaizkilerik zorrotzenekin batera gogoran nazaten. Bai, jauna, alegin bikaina, jauna, alegin bikaina. 389. kapituluan nago, eta bat bakarra geratzen zait amaitzeko. Baldakizu zeri buruzkoa den azken hori. Ez dakit, jauna, baina esan lasai. Zera kontatuko du, nola krokoputz handiak kristalesko kokoa lapurtu zien neandertaloiei. Baina ezingo dut idatzi, kristalesko kokoa eskuratzen ez badut, ez dara? Ez, jauna, zera bai, jauna, zera ez kezkatu, martxen jarriko duguta BBB plana. Kontua da... Egizu eta kitxo! Kaixo, Kande! Kaixo, mutilak! Ara, una baby kon txikitxoa! Kutsi! Nana sarta! Basatozte gurekin arrantzan? Ezin dugu, babykon zaindu behar dugu egun osoan. Bai, ez daukagu jostaketarako denborari. Umea zaintzea zer da bat jostagarria espada? Baita zera ere. Nola ez? Umea zaintzea oso lan gogorra da. Ardurandia izatea eskatzen duena? Mesedez, non dago zailtasuna? Bai, umetxoa baino ez data. Hain erraza iruditzen bazaizue, zergatik etzarete zuek saiatzen? Bai, gu arrantzan joango gara eta zuek zaindu umea. Konforme! Zoragarri! Gero arte! Zorte hon! Beharko duzuen! Baina ze arraiogatik egin duzu hori? Nik arrantzan joan nahi nuen? Lasaitu! Hau arrantzan joatea baino askoz jostagarriagoa izango da. Hei, esaitazu! Noiz demontre hasiko gara divertitzen! Egon, babykon, lasaitu! Ez! Neuk hartuko dut! Kontuz! Ispiluarekin! Ekizu zerbait behingoz mukizua isilarazteko! Iso! Egundokoa izan da, Donkey Kong! Ez da horren bestelako, zera baino ez da behar. Ahots sendoa, disiplina pixka bat, eta ederki aterako... Nola joan da? Oraingoaren erregin duzu, ies egin du! Babykon! Itzuli! Kontuz, Babykon! Hey! Kontuz, babykon!
Con. Ese! ¡Ese, Raichu! ¡Oh, es Baby Con! ¡Ese! ¡Nota, Baby! ¡Onda, baby! ¡Ay, ay, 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 ay! Ez esan jozu zeuk! Baina lehen ez duzu esan. Bostasuna zer esan dudan, hori lehen izan da, baina orain hitz egiteko agintzen dizut. Ene ama mesedetako angureak egin du, afaritan zerbitzatuko gaituzte gaur. Ongi ba, non dago kokoa? Tira, jauna! Kruxak zera apurtu du! Ez horixe. Bere erruz galdu egin gara. Ostok irten ertelalakok, kristalesko koko eskuratu espadu zuen nire oroitzapenen azken kapitulura iristen naizenerako. Tira. Hau da egun zoriontsua, alajaia. Oraingoan ederra egin dut, txikito. Oh, ez kezkatu, Donkey Kong. Egon lasai, umea aurkituko duguta. Zergatik, gorila batek bere unerik latzenetan ere ez duelako itxaropenik galdu behar? Eta fedea eta baikortasuna gorde behar dituelako? Bai, baina batez ere oinatzei jarraituko diegulako gogu. Arrasto garbia utzi du, baina nora joan ote da? Tira ba, ez doa kandi eta funkirenera. Handik joaten baita. Eta argi dago Blusterrenera ere ez doala. Upelantegia horratzean dagoelako. Beraz, seguru asko zerantz doa. Krokoputzenera! Ona hemen, banekien egunen batean gertatu behar zuela. Kaixo, soldadutxo! Kutsi. Guai! Tximinoa izateko azkarra da gero! Gehienak ez bezala. Tira, krokoputz! Oraingoan urrunegi joan zara. Ume babesgabea baitzea ere. Lotxagarria! Baitu? Umetxoa bere bolontatez etorri da gurera. Beraz guretzat gonbidatua da. Tira ba, emaikuzu oraintxe, bestela berak astindu egingo zaitu. Mesedez lasaitu, ez dago zertan bortxa erabili beharrik, zergatik ez dugu negoziatzen. Ez da pentsatu ere! Zera, Donkey Kong, oso gauza ona da hori. Tratua egitea esan nahi du. Ederki, aurrera ba, negozia dezagun. Nik umea emango dizuet. Ongi, Zuek kristalesko koko ematen didazuenean. baita akerraren putza ere. Orain Babykon eraman egingo dut eta zuken hauzu geldiaraziko. Nik ez, baina hauek bai. Bere jostaluen bilanoa. Baina nola lapurtuko duzu kristalesko kokoa krankik ikusi gabe? Lapurtu ez, maileguan hartu. Eta umea berreskuratzen dugun bitartean bakarrik. Zuk distraitu kranki eta utzi niri gainerako guztia. Zera, kaixo, kranki, sortu berri dudan dantza ikasi nahi duzu? Alde mendik babogarun gabe alakoa. Esnatu egin hauzu. Erraza da! Tira, haupa, saiatu! Aurrera, kranki, oso ona da! Ergelduta zaude, alde mendik oraintxe bertan. Ospa! Nola nahi ere ez dut uste ondo egingo zenukeenik, zarregia zara! Bai? Begira idazu ba.
dezun. Bai horixe! Benetan ona zara gero. Izan dizut, ba! Egizu orain etengabeko bida. Didi! Nik enekien! Umetxoa etxean edukitzea injostagarria zenik! Horixe da urte hauetan falta izan dudana. Behar dudana da. Nire sekulako jakituria zabala jasoko duen norbait. Nire koroa, titulua eta tronua jarauntziko dituena. Nire gaiztotasun handiaren genioa balioetxi. Eta nire urratsei jarraituko diena. Printzea, oinordekoa, semea... Ona eskatu duzuna, kristalezko kokoa. Orain iritzi zaldatu dut. Babykon nirekin gordetzea erabaki dut. Neure semea bailitzan ez deko. Ona zuekin Kroko Junior printzea. Kroko Junior. Ez dugu irten biderik, Donkey Kong, baina zerbait egin behar dugu gauzako okertu baino lehen. Gauzak ezin dira gehiago okertu. Hau lasaitasuna. Kaldi, zera, bai, tira, ba... Oh, Babykon lotan dago ala? Ez dakizu zein harro nagoen zutaz, benetan dira. Zer diozu? Arturatsua izan zaitezkela erakutsi duzu. Oh, ez dut uste horren besterako denik. Ba nik bai, zeu zara nik beti amestutako tximinoa, Donkey Kong. Bera? Nor ni? Bai, zer da erakargarriagoa umetxoa zaintzen duen tximino handi sendoa baino. Ekin lan onari, gero arte. Ne, Babykon berreskuratu egin behar dut eta oraintxe. Oh, bi ume izango bagenitu behintzat, aldatu ahal izango genituzke. Hori da ideia bikaina! Babykonen ordez beste bat jarriko dugu. Bai, baina seidazu, non arraio aurkituko dugu beste umetxo bat. Badakit zure lagun mina naizela, baina uste dut hau gehiagizkoa dela, baita zuri laguntzeko ere. Baina hau ez da niri laguntzeko, txikito. Umetxoari laguntzeko da. Konforme, baina nirekin zorretan zaude, eta ordainduko duzu. Orduan leherkariz beteriko upela hartu eta krankiren etxolara jaurti nuen. Eta damba, nirekin zutan jarri zen. Oh, gure printzetxoa nekatuta dago. Oh, tira ba, geroko utziko ditugu nire oroitzapen liburuko gainerako istorioak. Orain lolo egin behar duzu eta txikitxo. Printze bilan nabil, zu nahi zaitut ene oinoreko, nire tronuan zara eseriko, Kroko putz izena ordetzeko. Leinu horretxua jarraitu, tirani eta despotismoari loturik beti, eta... Oh, barkatu. Ene printze, ene semetxo, otxo nahi zaitute zuzo, maltzurkeriatan eroso, zikin zital dolor gaizto. Nire jarraitzaile sutsuta zartzaroan jago leprestu, zingiretako errege. Bizitza maltzurro paroena izango duzu. Nire gaiztotasunaz belaunaldiz belaunaldi iraungo du, eta mundua menderatuko dut burdinazko atzaparraz, eta... Ene printze, ene semetxo, otxo nahi zaitute zuzo, maltzurkeriatan eroso, zikin zital dolor gaizto. Ondo lo egizu, printzetxo.
Ez umetxoari esan diot! Gara, begira zer egin duzuen! Ni burutegira joango naiz orain, eta ona itzultzen naizenerako, ume hori lotan ikusi nahi dut, bestela zuek jarriko zaituztet lotan betiko! Badakit, historiotxo bat kontatuko diot. Bai, ederra da gero. General bihurtu baino lehenagoko kanpalekuko kontuak. Gure pelotoia zingiran harrapaturik zegoen. Uztail erdia zen. Ondo gogoratzen dut, eltsuek jan egiten gintuztelako eta kriston beroa zelako. Nire buztanean, algak frijitzeko moduko bero ikaragarria zen. Eta hango kiratxa amatxoren eltzekoen parekoa zen. Seko lo hartu du. Zer? Baina oraindik ere izatirik onenera iritsi. Granadaren horratza galdu nuenekoa. Egun hartantxe ezagutu nuen, krokoputz. Gogoan izango du berak ere. Nola demontre egingo dugu aldaketa astakila bikote hori umea zaintzen dagoela? Erraza izango da. 1, 2, 3 esatea bezain erraza. Erraza? Ha! Nola? 1, 2, eta 3! Zer da hori, zer? Ondo irten da! Eta zer egin behar dut orain babo alakoa? Hei! Lotan egon beharko zenuke gaiztotxo horrek. Badaki, gozeak zaude ez da txikitxo, osaba klumpen belaunetan eseri eta biberoi gozo hartuko duzu. Ez duzu nahi? Jakina nahi duzula. Tira, lasai, mutiko. Ez duzu jan nahi? Badaki ze gertatzen den. Kruxa, uste dut gure soldadutxoak kaka egin duela pisoialean. Ez kezkatu, mutiko, egon lasai. General Zarronek aurroialak aldatzen ere badakita. Ai! Oh, ez! Nire guazen! Babykon ez itxoin! Baina zeren zaitzaudete! Aurrera! Eraso! Horrengoan arrantzan joango naiz! Bai, badakit! Jarraitu bagoi horri! Neurea! Harrapatu dut, Didi! Donkey Kong, kontu! Berriro hemen! Donkey Kong, utxaren urrengoa! Krokoputz, garaile! Inor ez da garaile umeak tartean daudenean. Edo, zera, umeak tartean daudenean, inor ez da garaile. Edo, horrelako zen. Umetxoaren ongizatea hitz egiten ari bazara, jakintzazu berarentzat asmorik onenak baino ez ditudala buruan! Primeran pasatuko dugu elkarrekin, ez da txikitxo? Entzun ondo, umeak zaintzen ez da atsegina. Bai, sinetxi dazu. Bestela esango nukenik! Zoragarria deritzot! Gaizkileen bizimodua ez da eredu ona ume batentzat. Zu bezalakoa izatea nahi alduzu. Jakina, bai horixe! Baina bera tximinoa da! Tximino iletxu banana jalea! Besapeak askatu eta lianaz liana ibili behar duen tximinoa! Alegia, zer esan nahi duzue? Tontuan izan zazu gogorra leginduta ere, inoiz ez dela izango zu bezain lerdetsua. Agian, egunen batean, ni bezain lerdetsua izango da. Ezin liteke. Ez da izango munduan zu baino tipo lerdejario, lirdingatxu, likatxu edo zikinagorik. Horretan ez dago zalantzarik, berori da lerdetsuena. Baita zikinena ere. Inoiz ez du ondo ikasiko, azkenean gaizki utziko zaitu. Zer gelkeriarik esan, nola egingo du horrelakorik? Ai, garaiz. Aldatzen. Ikasiko du. Mugi muskarte abruak, eramantzazu ez ipotzori hemendik! Orantxe! Ai! Tira, zeren zaintzaudete, eramantzazu hemendik!
Itxoin! Umetxo horren utxe izango dut bai horixe. Nik ez ba, orain kendu hemen dikumearen kontu guztiak lan egin beharra daukat. Nor behar du umerik, gogaikarriak dira. Bide erdien egoten dira beti, bazterrak nahasten. Negarreten gabe. Txikitxo horren utxa izango dut gero. Inozoani. Gauzak entzuten ditut. Kroko Junior printzea? Klump! Irten zaitez oraintxe hortik! Bere gaiztotasuna inori oinordetzan eman nahi baldin badio, zergatik ez dizkit oroitzapenak niri ematen. Oh, bai horixe, oraintxe emango dizkizut! Orain lasai konta dezakezu gertatutako guztia. Zertarako aserraraziko ditugun eskak. Hobeda ezer ez esatea. Ez errez esatea, ala gezurra esatea. Kaixo, Babycon! Kaixo, Laztana. Ondo pasatu duzu gaur Donkey Kong eta Didirekin? Kroko Junior! Kroko Junior! Ze ari da esaten? Eskerrak dena kontatzeko adina izango duen erako, zuzarrigia izango zaren astindua hartzeko. Onartu beharra daukat, Donkey Kong. Zaintzaile zoragarria izan zara benetan. Badaki! Baina hobea esango nuke? Zer esan dezaket ba? Umeek asko maite naute. Beraz, hemendik aurrera, zergatik ez duzuzuk zaintzen Baby Kong beti? Ez, zaintzaile oso kaskarra naiz. Babycon kontrolatu ezinik herrieta egin diot, eta krokoputzekin joan da. Arkumea baitu eta kristalesko kokoa nahi zuen trukean. Ni kokoa laportu dut, baina krokoputzek ez ditu mea itzuli nahi izan. Orduan Didi umez jantzi behar izan dut, biak aldatu eta Babycon berreskuratu alizateko. Azkenean krokoputz konbentzitu alizan dut, baina umea zaintzea benetan lan gogorra da. Beraz, naiz hori egiteko bezain arduratsua, Kandi. Umea zaindu nahi ez baduzu, esatearekin nahikoa da. Bai, ez dago zertan ipuin ergelik asmatu beharrik. Agur! Tira, hemendik aurrera egun osoa daukagu guretzat, Didi. Zer egin nahi duzu? Ni arrantzan joango naiz, baina zu guztiz lapetuta egongo zara horretarako. Zergatik ba, txikito? Tira, nik dakidan eroi batek zorpila ikaragarria du, nik dakidan adiskide min batekin. Berak ume itxura hartu eta egundoko antzezpena egin duelako. Oh, bai. Lehenengo, nire oheazpia garbituko duzu. Gero megatximinoen komiki bilduma ordenatu eta ondo sailkatu. Ordurako gozeko naiz, eta banana batzuk zurituko dizkidazu afaltzeko. Eta postrerako kandiren banana